Kaixo, nik egin dudan proiektua ipuin baten inguruan egindako proiektu bat da. Ipuinaren izenburua Adar bakarraren abenturak da. Ipuin hau pentsatu dut aurrezkuntzako 5 urteko gelan edo lehenezkuntzako lehenengo mailan lantzeko. Hiruhileko batean zehar, astean saio bat edo eginez. Berez ipuina gazteleraz dago, baina nik euskeratu egin dut. Eta pixka bat, ipuinaren edo proiektuaren ildo nagusia izango zen, hezkidetza lantzea ipuinaren bitartez. Horretarako, markatutako helburuak alde batetik berdintasunean eta estereotipo sexistatik librea den ikaskuntza eredu bat sortzea izango litzake helburutako bat. Beste bat, hizkidetza baloreak sustatzea, pertsona erakargarriak sortzea, familia ezberdinak aztertzea eta normalizatzea, gizarte, lan eta familiaren erantzunkidetasuna sustatzea, jolasa, jostailuak, koloreak eta kirolak ikuspegi orokorreta ez sexista batetik ere erakustea. Gero mundu emozionala ere arazoen aurrean irtenbide bezala aukera bat edo ikusgai izatea nahiko nuke eta berdinen arteko taldean botere harremanak apurtzea. Agustia, nola landuko dut? Bueno, pixka bat ekintzak eta azaldu baino lehen nahi detena da pertsonaiak azaldu. Ze hauek izango dira azkenen ipuinaren mamia eta hortikan abiatuko da lanketa guztia. Adar bakar, hemen eskuinaldean dagoen pertsonaia, hori izango da ipuinaren protagonista. Bera da adoretsua, ausarta, aventurazalea, izaera oso markatuta dauka eta bere buruaz oso ziur sentitzen da. Autoestima ere abilezia eta gaitasunetik jaiotzen da. Gero goian, ezkerraldean, ama behor daukagu, handia eta digarria da. Bere buruaz oso ziur sentitzen da. Eta indartsua da fisikoki eta baita intelektualki ere. Eskuinean aitakornio dago, etxeko lanetan gaitasun handia duen da, gero maitekorra da, maitasuna ere erakusten du, baina bere maskulinitatea zalantzan ez da jartzen. Poioki, anaizarrena da, eta bere balore nagusia inteligentzia da, sortzeko duen gaitasuna, emozioak kudeatzeko baita ere, eta gero pazientea eta arretatsua da. Eta bukatzeko, haragi jale daukagu, etxeko maskota, eta pixka bat ipuinari umorea sartuko diona izango da, eta baitari izango da pixka bat umeak erakartzeko eta interesa sustatzeko balioko diguna. Nola egingo dugu ekintzaren planteamendua? Bueno, esan deten bezala, ipuin bat da, orduan arbel digitalaren bitartez aurkeztuko dut, iraupena 4 minutu ingurukoa izango da, eta hola, ikasleek arreta arazorik gabe mantenduko dute. Bueno, pentsatzen dut, saio batitea astean gutxi gora bera, eta hor, ekintza ezberdinak txertatuko ditut. Batzutan, bueno, alde batetik pertsonaia aurkeztuko ditudala, eta horren ingurun, gero hitz egiteko aukerak sortuko dira, galderak egin, sormena lantzea ere pentsatuta daukat, gero familia ereduaen abanikoa, zabaltzea ere espero dut, eta bakoitzak ere pixka bat lanketa egingo du bere familiaren inguruan eta zuhaitz genealogiko bat sortuko dugu. Erantzunkidetasuna ere garrantzitsua izango da eta pixka bat etxeko zeregina partekatzearen garrantzia landuko dugu, gauz ezberdinak. Eta jolas kooperatiboak ere landuko dira. Jolasak, koloreak, jokoak sexuaren arabera banandu beharren pixka bat berdintasunean azaltzea. Eta bukatzeko ebaluazioa izango dela etengabekoa, esan nahi dut, saio bakoitzaren bukaeran
ebaluazio hori egingo da eta erregistro horri batean ba ikusiko dut zer dagoen hobetzeko eta zer dagoen horrela mantentzeko eta uzteko. Eta ba hoxe, hauxe da nik planteatutako proiektua eta besterik gabe eskerrik asko.